Jose Ignacio naiz, Lete Alkizako Lete Basarria eta apartamentuetatik nator. Gaude ekolabelen sartuta eta gero kodigo etikon ere bai. Ni pentsatzet, orain dela dozena bat urte edo, planteatu ginela apartamentuk egitea, eta beti gustatu izan zait efizientzia energetiko eta isolamendu mailako materialak erabiltzea. Eta, bueno, batzun da bestian laguntzakin, hola hasi ginen, eta sartu ginen ekolabelen. Irune izan zen gure aholkularia, eta berak aurrenetik egia esan behar da zaila intzitzaigula, porque gauza asko zian jarri beharrekuak eta ital, baina haren laguntzakin nahiko positibo eta errez hartu gendun lan horren maila. Guk geon ganadua, oilaizkuak, baratza, konejuak, etxeko janaria gehiena naturalki hazitakoa izate dugu. Orduan, hortik hasi ginen eta gero apartamentutan berdin. Aldan efizientzia energetiko gehiena, berogailuak eta hori dana etxeko egurrak egite dugu, altzan isolamentu gehiena eman ginen etxiai eta natura babesteko aldan lan gehiena. Izango liake, gastuak gutxitu ditugula asko. Hain ondo aislatuta dakau, kalefazioan edo edozein indarretan askoz gutxigo gastatzen deula. Alba da, igual beste epoka batean, basarria ere dana ekolabeleko firmakin babestia.